garenetik bizitzan zehar loratuko den guztiari hasia geure baitan daramago. Lehen hasia barnekoietan egimankorra bizitzan errotzen gaitue ta zena erditzen diguna. Isili astiro gauzen berezkoa adieraziz lantzen gaituen arimaren ganoran. Horran garen guztia. Hemen gaude zutani kondairaren bidertzean denboran zehar jorratutako balioak xeden eta gatazkak nola pasatzen diren begira. Zibilizazioaren barnizez gure zenaren animaltasuna nola estali ez dakigula, nola estali ez dakigula. Baina jakinik hobedelan adiegotea bere ahots misteriotsua belarrira mintzo zaigunean.